Eta Espiritu Santuaren batasuna izan dizuekin. Ongi etorriak zure maitio. Eteluko San Pedro parrokia. Eren gaude, gure anai Ramon Garmendi esortzi, despedida batera, bezala familiarekin elkartuz, ere zaninean Ramon Lazkaban jaiotzan, Mileta Bederatzen eta hogeita bostean, agostuaren hogeita hamarrean, fetxa señalatua familiako ezta, zenetan zapatu duzue, eta azkenean baita ere urte, karrakenak. Eta, posaionen daude, omenaldi ederrenatakoa egiteko, gure Ramoni. Eukariste Santuan, enbeste aldizera izan hemen, gaur hemen gaude, berakin ikartzeko, eta beren gaude, otoiz egiteko. Az gaitezen, bakazioa eskatuz. Lokalietatik askatuta, hemen ez zure aurpegiaren aurrera agertzea piztuera egunean. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko da erregi zibeina, gizaldi eta gizaldi guztietan. San Pablo apostoloak Timoteori. Anaia maite. Gogora ezazu Jesucristo jauna, Daviden odolekua, hilen artetik piztua, hau da nire ebangelioa. Horregatik nago honeketan, gaizkile bat bezala giltzapean erortzean. Baina, jaunaren hitza ez dago giltzapetua. Horregatik garama nik guztia aukeratuen onerako. Kristo betiko aintzarekin ematen duen salbamena horiek ere iritsi dezaten. Benetako hitza. Arekin hiltzen bagera, bizi ere arekin biziko gera. Nereketan irauten badugu, erregere izango gera arekin. Ukatzen badugu, arek ere ukatu egin gaitu. Gu lehialak ez bagera, beti lehial izango da hura. Ez bait dezake bere burua hura. Jauna, esana?
Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldiatan Jesusek honela esan zuen, bedekatuazu aita zenurren jauna, gauza bezu jakin zuei eta burutzuei gorde, eta jende zumean erakutsu bai dizkioz. Bai aita, ala nahi izan duzu, ara nire enkatena ematen zion ez ezagutzen semea, aita baizik, ez aita ere semea baizik, eta semeak agatu nahi izan dionak baizik. Zatoz zeligana nekatuo, lanpetuo, eta nik alinduko zaituzte. Hara zartue, nire uztarria eta ikasi garbi, bihotz dela naiz eta paga, eta aurkituko duzu ez duen hemen zatazelen. Nire uztarria, nire baita, eta nire zama, harina. Jaunak esana. Zerik, gaur, Tortzeko azterenez, arroko berria, nire berria, dira sofantzana, deitu, hauzak nola izaten dire, pintxako bat izan dira, irurtzunen, eta ezin otorri, irurtzunen, bilaka, remedio bat egiteko, gure abiz ezta. Bueno, penakin, usalaxe da, nire ikutu zen, como el viejo dira, la búsqueda, Ramonen ireta eita, santinekin zure. Eta horrela, betizten dago horra, eriotza. Eta ezaguna bardin bada, gehiago, barridia bardin bada, bezinoa bardin bada, maizten da, Ramon, gutxare gehiago. Zenbat konversazioak ditugun berarekin izan, gustora, goten zen, solas, izan zen, eta tosik. Bueno, horrela da, bizia. Bizia, eriotza zor, santzun bat ez da, eriotza zor. Sosti zugarri ikaragarri esan zuen famili Ramon, zuekin, urte eukitzea. Urte, zepoza. Bueno, eta horrela, amitasun horrean, eta pixoak arintzeko gure federunak edo gure balsanoa. Da, Jesusen hitza ez dago kateatua, esan dugu, San Pablo. Ez dago, kateatua, hiltzapetua. Horregatik, eriotza lehen lokarriak ere bai, askatua daude, Ramonen dako baita ere. Askatua, benetako hitza, arekin biotzen laguna, bizi ere arekin biziko gera, zer gara, San Pablo, arekin biotzen laguna, bizi ere arekin biziko gera, eta ala, hildar berran. Pakean, bere lordezak horitzen zan ez da, bere izak. Apaizei deitu, apaizei deitu. Eta ala ez duen lurdez, eta nendu bideen azken honetan, eta pake-pakean gure egon. Eta gaur, evangelioan entzun du bezala, entzun du bera, bai, izedarra goiz evangelioan. Zatoz nirana nekatu lanpetu, eta nik arintuko zaituz. Ara zazuen giruztarria, ara zazuen, bai, betiko zoriona. Alaxe da, bizi luzera, bizi oparroa, edarra, realoa izan aberezik zuen arte. Ramonen bizia. Hemen, liburutan gara ikusiz, eskoduzan, maiatzaren bederatzean. Maiatzaren bederatzean, 1909 eta 1907. Eta gero jartzen du, azpeitia, segurazki don Santiago, egon gozan azpeitia. O Loyola igual, Loyola azpeitiko parrokia zogatik liburutan jartzen du azpeitia. Bueno, zer bizi eta Ramonena. Dela esaten zu, azte etortzen zen onera,
Gazte, hasi zan, honera etortzen, bizikletan, horretan, Lazkaotik, betelukan, Suizoraino. Hori da, markan, egunero, Lazkaotik, betelukan, lan egiten, Suizotik. Hor hasi zan, eta gero, hasi zan ja, nola da, sustraiak lotzen, eta noski, erorizan, en el mejor de los sitios, Baldenean, de Apopilo, esaten zen garaiatan, de Apopilo, Baldenean, eta noski, maiteren duzan, hola, guapa de atrás de Baldenean, menudo morro tenía, y se llevó a la Guadalupe. Noski, izan da beti ikote darra izan zide, ezta? Komplementari bat, Guadalupe maestra, de la enseñanza, ella lasaiago, ezta? Zabalagoa, eta buen komplementari izan ziren. Eta hor, hasi ziren gero, Suizo bukatu zan, eta bere 8 zeaten madrenia, bederatzi zeaten beste zenea izan duzen gargoik ezta, fabrika, lantegia, ze ilusioki, bera, eraikizun gargoik, eta gainera, hor, baikare, maiten duta benetan, horretaz, jarri, bai, gara, Armentia, goikutzea amaren partetik. Zer dara. Eredu izan da, Ramon zenbala, eta gara. Eta horretzapen batzuk nerea, zuek izango zertilak. Betienen, egoten zen, betienen, eta Antona, eta gero, bitzen ziren pozik Antonekin, eta baten ziren, sortido behar, noski, salda gustora, hartzera eta han solasean egotzeko. Beste horretzapen edera, baita ere, nola baten zen elordira ez da, eta han ere bai bere kamionetan, azten minutu arte, ze langile izan da, azten minutu arte, langile amorrazio bat, eta hor gotezu genera telebizioan ez da, programetan, garrapatua, zer politi izan duzen, basuna txere bai olako dotez de komunikitua bezala. Eta edera, horretzapen edera bide bai. Eta noski azken horretzapen ederanetakoa izan duzen bere azken kumpleaños. Izan duzun opari ederanetakoa bere etxean. Inazio, zen oso laguna berarekin, ezke biak ikutsi ziren guri gau. Biak ikutsi, noski, ekartzen ziren oso bere ontziki, bere gauzekin. Eta, regalu hoberena, leza santu da zantzu, urte betetan han bere etxean ez da. Eta, gero, nion ditzen baitara merendatzen, ere bai, pozik, solasan, atope, bere gauzak, kontatzen, ez da, momentu argia zu, eta gara. Bueno, eta gero, San Miguel noski, San Miguel izan da, etxeko santua, noski, Baldeneko santua, han, egoten zen beti, Ramon, San Miguel arrela ikea, eta gero azten biurtetan, zerretik gutxi egon da, retiratua, etxera baten egun ez da, eta zer pozare bai, San Miguelen debozio handia zen. Bueno, horrelako horretzapenak, haibestek izango zure zureak, ez da? Bueno, pues horretu, eta horretu zure akuna, eta zure testamentu edarrena amandu bere langile horretla, eta fededun surtsua izan dara, han, gongo da, dimikez, zeruan, Guadalupekin, eta Remotorin, eta handikan, zuen alde, egin zara, bai, berezeki, famili guztien alde, ala behar.
Jesucristo gure jaunaren bitartez. Haren planak egin digu piztuera zoriontsuaren itxaropenak. Eta nahi eta ez, hil beharra goibeltzen gaituenok, gero ileskon izango beran itzak pozen gaitu, zure zintzuei jauna bizia ez aldatzen daiz. Eta lurreko bizileko ondatzen, betiko bizileko gertatzen zaidezen da. Horregatik egin eta bidekerekin, ahalmen nagusitza eta zereko talde guztiekin, zure hitzari beratzen beti eta beti, abesten diogu. Santu zera bai jaunaren eta santuntasun guztiaren ikur. Egizazuna da santu biharno ezure espiritua itxuriz, Jesucristo gure jaunaren gorkun zekador egin daitezen gure txat. Beraz santu zutenean eta bere gogo zurrutzera zikoala, ogia hartu eta eskerak emanez, zatitu zuen eta bere ikasei eman zien izanaz. Arza zuen eta jan guztio gontatik, hau bere gorkutza da zuen txate emanko. Afan ondoan, berde ikabitza hartu, bere zer eskerrak emanez, bere ikasei eman zien izanaz. Arza zuen eta edan guztio gontatik. Hau bere dolaren ikabitza da, itxen bere eta betikaren odola, zuen txat eta zoren txat, ekatu abarkatzeko izuriko den. Egizue hau, nire oroiga.
zerik bakearen mamatasuna, ere beti zibeitzera, izaldi eta izaldietan. Jaunaren bakea, beti zuekin. Baina zuek bakea.
eta Inigo, Ramonen semea, gaztena. Gizalegezkoa da Ramonek horrela segingo zuten lako, hiletara etorri zareten guztioi eskerrik honen adieraztea familia osoaren izenean. Bioz bihotzez eskerrik asko guzti guztioi. Ramon, hemen, beteldu, Lazkao izango ikiz, Lazkaoko intxarrano txiki basarri apalakonean jaio zen, apaiza gogoratu dugun bezala, orain urte. Mutikotatik ikasi zuen belar motzea, edo larren motzea, bizi izaten, gainontzeko senide guztiek bezalaxe. Soldaduska bukatu eta lan gintza modura uztargile izaten seinatu beharko zuela uste zuen. Atien jaune eta atien bide beretik. Anai zaharren akordea, burutik hori kendu eta beste lanbide bat aurkitzeko bidea urratzen lagundu zion. Osaba Ramonek urte bete baino, batzu lehenago gogoratzen zidan berriro orain esango ditudan hitz hauek. Zuen atien esan zian. Hoxe adierazi zian, ez motei, uztarbide ez, gizarte ikaragarri nahi aldatzen, eta hortik etziok etorkizunik. Hoxe esan omen zion. Eta hor, elkarrizketa hortan, erein zuten biek ala biek Ramonen etorkizunerako lehen hasiak. Ni neskakoskor bat nintzen, orain 70 urte pasatutxo. Ramon ordurako Suizarekin lanean zebilen, Jesus Mari Sotzulek gogoratu duenez. Gogoan dut neguko igande hotz batean, ilun eguna, Osaba Ramonek Andre gaineraman zuela Lazkaora familiari presentazio egitera. Baldeneko Guadalupe Koikoetxeagera, ofizioz maistra goizutan. Gogoan dut arratsaldegura eta baita Guadalupe simpatik iruditu zitzaigara eta algara alai egiten zuela. Ramonek urteetako 3 laurdenak beteldu bizi izan ditu, baina Goierri, Lazkao, Ordizi, Atau, astero urte luzez bere agendan ipinita. Garmendia Tarron artean gazte joandakoak baditugu, baina urtetxu joandakoak ere baditugu. Guztietan urtetxuena Osaba Ramon, eta pozez eta arrotasunez aitortzen zuen hori. Hemen gaudego, naiz etxeko, familiko, lagunarteko, guru bihotzetan izango dugu gure honetan Ramonekiko gure lotura. Izan dugun harremana, adiskidantza. Ziur nago, guztiok ados egongo garela honen hauek aitortzerakoa. Langile aparta, nekaezina, bizitzak ekarritako gazigozoak barrutik sentitzen zituena. Familiaren zutabe, zorrotza, baina humoreari azken egunerarte eutsi ziona. Etxipenari tokirik utzi nahi etziona. Kristau fedean, sendo sustraiketako izan. Urteik ekarretako odadaren aurrean, ez zuen amorrena, baina aldi berean, eriotzari buruz, naturaltasunez esango nuke hitz egiten zuela gertuenekoekin. Semean ama eta bilobekin, eta baita herriko apaizekin ere. Eriotzagurako harrak ondo adierazitantzi zizkiztuen guztioi. Ondo lagundu, zaindu eta babestu duzue gure Osaba Ramon, zuen atxe, atxona, birratxona, azken arrosarana. Eredugarri izan zarete. Zartzaroan, gabeziak gabezi, berarekin uneko zurgari bizizateko aukera landu dituzuen. Birbilo bat ere atxona ezagutu eta oso matxi izan dute. Zuen ama, guretzako izena Guadalupe, arro eta eskertu eta ezkairu gabe zuen jokagidarekin. Orain urte, Nutxio
izena zuen pentsalari italiar bat hil zen, gazterik bapatean. Ramonen saregile izan zen. Ramonen sarea osatzen dugunontzat Mutxiorinen iz labur batzuk. Ramonen ibilbide luze, oparo eta liberean apalari ere dagozkiona. Ningún hombre es una isla, ni se basta a sí mismo. Todo hombre es parte del continente, una parte del océano. Ramonek hori bizitza guztian zehar bete zuen. Beraz, inor ez gara uharte, ez da norberarekin bakarrik jokatzeko gai. Gizaki oro, kontinentearen zati da, itxaso zabalaren zati da. Ramonek bakean beza hartzen eta buru bihotzetan gorde dezakula bere egoera. Egizu gauna, Ramon zure sekretaria sartzailea argi eta pake den bizilekura, eraren arde ospatu behin du mazo sakramentua Jesucristo gure jaunaren bitartez. Sorpresak ez da, ze bersolari nada zure etxean, bersolari ederra, bihotzetik ez da, zein ederra. Zongi, bueno, ze konten ba, eta Marijanen esan du dezala, ze konten familia osoarekin horren duzeate, eta esan du dezala, horren duzeate, eta nabertarekin egiteko, atxuna etxean, goxo, bere irratia, Rosario Santua, baina txaldean, entzuteko, anbeste bainbeste jaileak izango duzu ez da, bueno, txule bizko atzimatu duzu ez, bueno, ino, seguro, bera, eta badurube, zerutik, zurekin, egongo dire, laguntzeko, prest, bueno, familiaren partetik, familia zearte, haundia, edarra da eskela ez da, gero esan duzute, aiera, biloba, ez da, eta biloba, horre, Xabi, eta Manu, ez da, biloba, ere bai, familia haundia, eta jarri duzute, izango duze, izar bat berria, bidatzeko baita ere zure bizi. Bueno, familiaren partetik ezer beroena, zuen presentzia beste jendea etorri da. Etorri zeate, beste jendea akompainatzera, familia akompainatzera, eta hau estimatzen da ez da, parrokiaren partetik ere bai, Santi,
eta gure parroko berdiak, hori ezin etorri, eta baita ere eta bereziki Inazio gaur erromatik seguro egongo da elkartu zuen familia guztiarekin. Bueno, abiso bezala, baita ere ostiralean bertan hasiko dela lagunen aldeko 9 urrena eukile dugun bezala, ostiralean Santa Cruzko ermitan, eguerdiko maiketan eta gero parrokian igandean 12:00 beti bezala, horreziko daba delegatzioa. Esker denoi. Jauna zuekin, dedeka zaizatela jaitu guztiaguna, aitak eta zeriak eta espiritu santua. Zoazte jaunaren jakean. Bai, responsoa, ni inbeste hauzekin. Bai, azken responsoa, koitura ja galdua. Bai, responsoa, errezatu dugu. Gomatik hil zinena, zenide honen partez, bere federagatik, Eta barkatzen da bizun behinko jondan, gure nahi Ramoni, bakera eta azedena eta argia. Jesucristo gure jaunaren bitartez,